aspektoa, niretzako azpimarragarria guztiz, da ba, abendu honetan esleitu ditugula eta ja, judikatuko ditugula azpiegitura nagusiak legealdi honetan, nik azpimarratuko nituko ez Zubietako hondakinak kudeatzeko instalazio guzti horiek, datorren astean ja, adjudikatzen direnak. Gero baita ere, deskargako errepidearen adjudikazioa eginda, bidean dijo baita ere obra hori, eta hirugarren ba, N bateko kanon, kamioentzako kanon hori ere onartu da. Guzti hori ejekutatzeko ezenbestekoa genuen aurrekontuak onartzea, eta beraz, oinarri ematen die partida guzti hori eta politika guzti hori. Horratik, nire ustez behintzat, legealdi honetako aurrekonturik importantean dira, eta horregatik, ba, bereziki pozitua da.